Je dois vous avouer que je suis venu de Rouen pour défendre cette expérience extraordinaire que vit votre association, que vous vivez, et franchement je ne regrette pas d'être venu jusque-là, parce qu'avoir cette force vive, ça me donne du cœur et ça me donne encore davantage envie de défendre les projets que vous défendez. Mila esker ene izenean eta eskoleniko laborantza kamararen izenean. Mila esker gure abokate, biga hemen ditugu, irugarena Tobin Lopaz, Gaubertuzako leheno, baina bere lana egin du. Ez dut hitzik erraiteko ene sentimentoak, zenbat zor dautzu egun guziek, eta eganen dut gauza bera, bagenan hauzitik landa eganoen gauza bera. Zuek eta etxilat joan direnak, eta etorria izan ez direnak, baina beren sustenkoa sentitu duten guzieri, alde batetik eskerrak berriz eraiten dut, baina egan behar dut ere emaiten zuela izigariko egin bidea. Eta nik senditu dut egin bide hori, egana edaita zuek hemen zinezten gu barnen eta ez ginduen eta ez nuen dretsorik huts egiteko. Ez nuen dretsorik zuek guzien izenean huts egiteko. Eta uste dut denak ahal dugun guzia eman dugula, ahal dugun guzia egin dugula, eta konfiantzarekin, behar gabeko ilusiunik gabe, baina konfiantzarekin igurikatuko dura epailearen emaitza. Behar dut egan ere, hemen gertatzen dena, eta hemen agertzen dena, baina jada ezagutzen ginduena, eta emaiten dugula, ene ustez, demokrazia lehitzione ikaragarri bat. Hemen gira jende ezberdinak, asko gauzetan opinione diferentekoak, eta juntatu gira, arrazoen beraren inguruan, eskubide beren defendiatzeko. Eta egiten ahal izaitea, jende ezberdinak, elgarrekin lan, borroka batean juntatzea, elgar errespetatzea, jakinez bestea diferentea dela, uste dut zinez eskoleriaren dako, baina eskoleritik kanpo ere lehitzione bat dela. Eta horrek emaiten duela posibilitatea aniz gauza egiteko.